Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zurekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Entzun jauna, zure herriak Blas martiri santua lagunduela egiten dizun otoitza. Lur honetan bakearen poza eta gero betiko bizia lortzeko laguntza izan dezan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, amen. Deuteronomio liburutik, Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itunkutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea, eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako israeltarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Egunero zaitut bedeinkatuko, zure izena menderen mende dut goretsiko. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Kupibera da jauna eta errukiorra, beran taserre eta guzti zonbera. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik aintzan zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien ikaslei, nire ondoren etorri nahi duenak uko egin bezaio bere buruari, arbeza bere gurutzea eta jarrai biezat. Izan ere bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du. Bere bizia nigatik galtzen duenak ordea eskuratu egingo du. Zertarako du gizakiak mundu guztia irabaztea bere bizia galtzen badu. Eta zer eman dezake gizakiak bizia berriro eskuratzeko. Izan ere gizonaren semea bere aitaren aintzaz beterik etorriko da aingeruekin. Eta orduan bakoitzari bere jokabidearen arabera ordainduko dio. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, San Blas eguna dugu. Oso santu ezaguna, oso santu estimatua, leku askotan eta askotan munduan zehar ospatzen dena. Baina oso bereziki Armeniarekin zerikusia daukena. Armeniakoa izan du baizen, hemen erroman esate baterako, Armeniarren erizak San Blas du izena. Hangoa izan du baizen, apezpikua, eta tradizioak dioenez, pertsona bat sendatu zuen, eztarrian zur bat edo gelditu zitzaiolako, eta horregatik beti eztarriko minetatik libratzeko halako, esan genezake, bitartekaritza ahalmen berezi bat aitortzen zaio, eta berari eskatzen zaio. Zenbait lekutan, hala ohituta gaude, goxokiak eta alimentuk eta bedinkatuz. Beste lekutan, Bizkaian eta esate baterako, halako zinta txiki bat, halako lepoko txiki bat jarriz. Eta baita ere, zenbait tokitan ikusten da, bi kandela lepoan jarrita, elizera joaten den bakoitzari halako bedinkazioa ematen zaio. Eta hori denak batez ere bere bitartekaritza ahalmen hori aitortuz. Beti jangoikoari eskatzen baitiogu, ez zuzenean santuei. Eta kasu honetan, San Blas dugu bitartekaria oso bereziki eztarriko minetatik libratzeko. Martiria izan duzenez, eta pentsatu behar dugu gainera, Armeniako herria oso herri martiria izan du dela. Armenian inguruan ikaragarrizko pertsekuzioak jasan behar izan dituzte, esan genezake bortitzena 20. mendean, eta armeniarrek eutsi izan diote beti kristautasunari,
egia da gehiengo ez direla katolikoak, kristau ortodoxoak bezala, apostolikoak, esaten dute haiek dire, baina betire kristauak. Eta inguruan kristauak ez diren beste lurralde batzuk izan da ere, eutsi izan diote beti. Gaurkoan eskatzen diogu San Blasi, guk ere eutsi dezaiogun beti fedeari eta baita ere libra gaitzela gaitz guztietatik eta bereziki eztarriko minetatik. Onartu jauna ospatzen ari geran pake eta gorespen sakrifizio hau Blas martiri santuaren oroitzapenean eskaintzen dizugu barkamena irits diezagun eta beti esker honeko egin gaitzan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari egokida eta zuzen. Egokida bai, eta zuzen bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Martiri santuak goratzean, zu goratzen zaitugulako, eta hien martiritzako sufrimenduetan zure indarraren ekintzak miresten ditugulako. Zuk ematen duzu bihotzonez fede gartsua, zuk sendotzen iraupenean eta garaipena ematen izorian Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abestuz adoratzen zaituzte eta guk ere ingeru guztiekin batean beti eta beti abesten dizugu. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan, bedinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogiarro hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak salduzpenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere egigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu gaituzurako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon, gure ita santu eta gurtzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin,
apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezurrebetza, zurea kostaita inarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiuzue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiuzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzun duena. Zoriontsua jaunaren maira deituak jauna, ni ez nahi zinor, zure etxean sartzeko, baina esan zaztuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Zerutar zure doaiak hartu ditugu jauna, Blas santuaren jaia pozik ospatzean. Egizu otordu santu honetan, zure semearen heriotza aldarrikatzen degunok, izan gaitezela bat, haren piztueran eta hiltzan zure martiri santu egin batean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zu egin eta zure espirituarekin bedinka, zaitzat eta jainko guziadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jangoikoari.